Joan den asteburuan Gernikan, Euskal Herriko Piriniar arrazaren lehiaketa izan zen. Sariak astelenean banatu ziren, urriko lehen astelenean. Hau da, herriko ganadu feriaren barruan, eta lagun ugari joan zen bertoko arraza horretako abererik onenak ikustera. Goizean goiz, abeltzainek abereak garbitu eta eskuilatu egiten dituzte, berez bikainak diren abereen itxura areago hobetu nahian. Abeltzainek garrantzi handia ematen diote ganadua apaintzeko errituari, euren ganadutegietan egiten duten lana harrotasunez erakutsi nahi dute eta. Abere hauek guztiak Piriniar arrazako elitea osatzen dute. Abeltzainek, erakundeek, elkarteek eta teknikariek ahalegin handiak egin dituzte haragi arraza honen ezaugarri bikainak hobetze aldera. Piriniar arrazaren ezaugarriak direla eta munduan hedatuenik dauden haragi arrazekin lehiatzeko ez du arazorik. Urte behonaz Salamankan, konkursu ikusten bai limosinen blonda eta beste erraza batzuk, baina hemen Euskadi bertako errazi izateko dau, nibela oso altu dau, da gero eta altu dau, eta ganaderuek urtero ganauek prestatzen dau gehiago, eta nibela dau, Euskadiko nibela oso altu dau. Euskal Herriko arraza izetera, dau sekorrak eta azten diez, urtebetea, 350 kilo, da kanala egiten dau oso atatzen da bie. Beste errazak ikusi jebe, baina okeleitatzen da beste erraza netzako igual hobie. Da ikusten da, hemen Euskal Herriko razien bidala lagundut potentzia gero eta gehiago. Piriniar arrazak une latzak izan zituen, baina zorionez eta egindako lanari esker, gaur egun oso ongi ikusia dago abeltzainen, harakinen eta kontsumitzaileen artean. Urtero Gernikako txapelketan agerian jartzen da arrazaren mailak aurreko mugak gainditu dituela. Urtero hemen ganaue dau, gero eta ona ez, oso ona. Urtero ganauek bazterritarra prestatzen da ganauek gero eta hobetu hau, urtero ganaue mejoratzen da, gero eta gero, bai sekorretan, bai emetan, ganau mejoratu da azken okurritan, baina ikeragarri, asko. Baina Piriniar arrazaren haragiaren kalitatea aparta frogatzeko modurik onena, hau da, haragia probatzea. Gernikako urriko lehen astelenean hori ere kontuan hartu zuten, eta txingarretan erretako saieski mokaduak eman zizkioten jendeari dastatzeko. Una carne que es muy buena. Oso haragi ona da, primerako itxura du, garbi eta osasuntxutako. Euren familiakoak balira bezala zaintzen dituzte. Beraz, hain ondo zainduta badaude, eta haragi honek dituen bertuteekin, ona izan behar du nahita ez. Haragi hau zati mehetan ekin ezkero, txinkaretan askotxo uzkurtzen da. Horregatik nik txinkaretan jarri baino lehen, pixka bat luzatu dut. Luzatu eta mugituzkero, hobeto egiten da. Beroa haragi barruan lehenago sartzen da, eta ez da uzkurtuta geratzen. Lehenago txikortzen da, eta beroa hobeto sartzen zaio barrura. Orduan zapore hobea du. Itxarote hilara luzeak ikusita, garbi dago jendeak Piriniar haragiaren bertuteak zinez estimatzen dituela. Koldo Bilbao, Euskadiko Piriniar arrazaren elkarteko koordinatzaileak, Euskal Herriko txapelketara aurkeztutako abereen maila orokorra zein den azaldu zigun. Zorionez hobetzen jarraitzen du eta ez du inoiz hobetzen bukatuko. Hori berdin gertatzen da bai Piriniar arrazarekin bai beste edozeinekin. Hobekuntza genetikoa zerbait dinamikoa delako. Ez dugu inoiz abere perfektua erdietsiko. Bilaketa etenik gabea da. Oker bat edo huts bat egiten dugunean gaia berriro bideratu behar da. Eta zerbait bizia eta dinamikoa da beti. Koldok, behi Piriniar bat eta dagozkion ezaugarri morfologiko zenbait bereizten ere lagundu zigun. Hemen Piriniar abere bat daukagu. Behi hau gainera bere ataleko lehena izan da. Arrazaren estandarra primeran islatzen du. Buru boteretsua du, muturri izugarria du, mendian edo bere habitatean bazka kantitate handiagoak hartzeko. Nakar koloreko adarrok errau
Larru geruza zuri eta gari koloreko hau. Bere izena bezalakoa da. Beste batzuk garikaragoak eta gorriskagoak dira. Begiratu zer nolako bularralde sakona duen. Noski hanka oso funtzionalak ditu. Lau hankak benetan sendoak izan behar ditu. Ondo ibiltzeko eta bazka eta jateko natural hori bilatua izateko. Bizkarraldeak diosku erditzeko erraztasuna daukala. Eta txahal eder bat elikatzeko errapeonak ditu. Honako hau Pirinear arrazaren adibide ederra da. Txapelketak atal ugari ditu, eta hoietako bat intseminazioko behirik onena da. Sari hau, Aberekin intseminazio zentroak sortua da. Aberekinen lana Pirinear arraza hobetzeko zutabeetako bat izan da hasieratik bertatik. Pirinear arrazari egintzaion hobekuntza genetikoa funtsezkoa izan da. Arrazaren hautapen programan Aberekinen zeregina behi ugaltzailerik onenak hautatzea da, eta horrela intseminazio artifizialaren bitartez Pirinear abere guztiak hobetu. Abeltegi bakoitzak erabaki dezake behi bakoitzarekin zezen bat edo beste erabiltzea. Ezaugarriak hobetu egin daitezke erditze erraztasuna xede hartuta beti, txahalak inongo arazorik gabe jaio daitezen. Eta hautapen lan honi esker urtero Gernikan arrazaren hobekuntza antzeman dezakegu. Ez dugu ahaztu behar intseminazioa funtsezkoa dela zientzialarientzat, ganadutegien kalitatea alderatzeko aukera ematen baitie. Epaimaikideek asteburuan aztertzen dituzte abereak, baina sari bereziak astelenean ematen dira ezagutzera. Behirik onena, harrik onena eta ganadutegirik onena, abeltzainek bereziki estimatzen dituzten golardoak dira. Iurretako Mari Carmen Abendibarrek emeen eta harren ataletako golardoak irabazi zituen. Bere aldetik Jon Koldo Bikendik ganadutegirik onenaren saria irabazi zuen. Ikusten nuen lotea Iurretakoa bai, ni bezala, oso lote ona dela, jak irabazi duen behi txapeldun bat, isko txapeldun bat, ulertzen nuen, igual berak irabaziko zuela, juezak ikusten dan bezala, ni pentsatzen nuen behia bai irabazteko asmoen nuen txapelduna, eta ez da irabazi urten konkurso guztietan txapelduna izen da, bai Zorrotzan, bai Elizondon, juezak elegi dute lote honena dela, gu horren bila etorri gara, eta oso posinago hori irabaztera. Saridun guztiek merezitako zorionitzak alde batera utzita, garrantzizkoena da jakitea, abeltzainek jarraitu egiten dutela Pirinear arraza, Euskaldunon abere ondarearen parte dena, aurrera ateratzen.